Zer modun, eskamotillo, ongi etorri soka salto bigarren saiora. Saio honetan ikusiko dugu nola salto egin soka luze batekin. Honelako bezalakoa da. Bai, honetarako nire eskuman Lukas daukat eta nire eskerrean Iker. Espero dut zuen gustokoa izatea. Hasteko, hasiko gara aurreko saioan ikusitako saltoekin. Baina, momentu honetan, Lukas eta Iker izango dira soka emoten duten pertsonak. Horretarako, ni moldatu behar naiz, beraien denboretara. Ikusi. Ikusi alduzuenez, egin aldugu salto bi hankak batera, edo bestela lehenengo bata eta gero bestea. Beti, gertuenarekin lehenengo pasatzen. Jarraitzeko, egingo dugu lehenengo ariketa apur bat zailagoa. Orain aldatuko gara orientazioz, eta egingo dugu soka begiratu barik. Bakarrik ikusiko dugu nola jaisten den gure aurrean. Hau dominatuta, egingo dugu alrebes, zailagoa oraindik. Ez dugu soka begiratuko eta bakarrik denbora kontatzen, jakingo dugu noiz eta datorren soka. Eta azkenengo amaitzeko egingo dugu. Bat, lehenengo lagunari begiratzen eta horrengoa buelta beste lagunari begiratzen. Bigarren ariketan ikasiko dugu nola sartu sokan alde onatik. Horretarako ikusiko dugu soka nondik datorren eta goitik bera datorrenean gure aldean gauden lekuan, hori izango da gure alde ona. Adibidez, eskumatara ematen badute, goitik bera etorriko da nire aldetik, orduan izango da alde ona. Adibide bat egingo dugu. Lukas nire eskuman dagoenez, berak emango du soka eskumara, eta ni sartuko naiz soka pasatzerakoan. Nik ondo egin dudanez, orain Lukasen txanda izango da.
Bueno, apur bat zailagoa egingo dugu, horretarako orain sartuko gara, 5 salto emango ditugu, eta gero saiatuko gara irtetzen beste aldetik. Beti irten behar gara diagonalean. Horretarako, azkenengo saltoan salto egingo dugu, eta lurran salto egitean, aterako gara eskumatik. Vale, 1, 2, 3, salto, 1, 2, 3, 4, 5, eta hurrengoan, kanpora. Bueno, ariketa honetan egingo dugu berdina, sartzen eta irtetzen, baina saiatuko gara soka ez ukitzea eta salto ez egitea. Hau da, korrika egiten, jarraian diagonalera joango gara. Bueno, Iker, ez da ezer gertatzen. Soka ez du minik egiten, eta bueno, saiatu berriro, eta horrengoan gogoratu, pasatu behar zarela soka pasatutakoa. Vale. Venga, animo Iker, Venga, 1, 2, eta 3. Ondo, venga, beste bat. Venga, orain zu bakarrik, Bueno, lagunok, zelan salto horiek? Bueno, espero dut ondo ikasita egotea, ze orain apurtxo ez zailagoa egingo dugu. Saiatuko gara alde txarretik sartzen. Animatzen zarete? Bai. Ondo. Venga, ba. 1, 2, 3 eta salto. Bueno, bukatzeko jolas bat egingo dugu. Sortxikoa deitzen da eta ikasitakoarekin jolasten da. Hau da, sartuko gara alde batetik, buelta emango dugu gure lagunari eta sartuko gara bestetik. Sortxi bat marrazten lurrean. Venga, ikusi. Bueno, eta fallo egiten baduzue, eta zer gertatzen. Zuen lagunekin aldatzen zarete eta rol aldaketa egiten dugu. Horrela guztiok jolasten dugu.
Bueno, neskamutilok, hau izan da bigarren saio guztia. Espero du gustatu izana eta hurrengo bideoan ikusiko gara. Agur!